Gastronomia kontukin jarraitzeko, hemen txabe daukau gurekin, gure menuko plateraik goxoena. Aitziber, Garmendia, ojo, xepi, Mendizol! A ver, ni gastronomia selektua ingoet, bale? Egi da bain festarik ez da hola, eta bai, bakoitzai gureak ematen diupena. Ez, mine, aste honetan nungo festak izan dia, izan beharko liaka, txaldidiko festak, Santa Feak. Festa ikabe pasan naiteke ni? Bueno, parranda ikabe, pasak ikke, tira. Kuadri euneko herri bazkari ikabe, konformatu naiteke? Venga. Baina, a ber, monde juri ikabe pasan naiteke? Nahiago, hil, bertan, akau, serion. Monde jua zerran ez dakizuen ontzat. Zaldiriko jaki tipiko bada. Terol, bai? Bai, bai. Ondo, ondo. Da, porrue, arrautzak, ardi zeboa, ardi tripakie, gatza eta piparra. Normalen. Kriston pelotazoa da, bai. Interneten, hasi nahi badezu osagaiak behidatzen, zu hasteizea Googleen jartzen. Monde jua, osagaiak eta osa jartzen dezunen ja jartzeizu, autokompletatzeizu, osaki detza. Perio, probatzu. Ja, meikuna bialtu zeitu zuzenen. A ber, ni hasten naizenen, monde jue, zer dan, hoi kontatzen hasten naizenen, ez ez soportatzen jendek esaten diten esaldi bat. Ah, hori jaten ez zu? Bera, gauza bat, bestein platerakoari ah esatea beti irutu zait edukazio txarrekoa. Eta okerrago, behin batek esan zian, esku batean Coca-Cola eta bestean zigarra zula. Osea, bua, badakizu gorputari zer zartzen ari zaren? Hani, bai, porrue, ardu zegoa, ardin tripaki, gatza eta piparra, bat fiesa fuerte xo bat azuk, zu badakizu antxe bertan zer zartzen ari zian gorputzen. Eske, hemen hipokresia ondia da. Bera, nik egia esan, bera, konfesio bat ingoizuet, miskinak ez ezki gustatzen, miskinak. Zurire ez, getari. Nazka ematen diate. Ni mizkina naiz mizkinekin, ez ezki gustatzen. Baina probatu aldituzu, ez ezki dela gustatzen mizkinak, bale? Ni jatetxe batean mizkin batekin jute ma naiz, ostia, sufrimentu bada. Eta mizkin asko gaina behiratze dizue, hola, sorbalda gainetik bezala. Zu sobra guztia jateko kapazazean aspiradora bat bazina bezala. Lehengo taldean geudela, restaurante batean jun ginen, jatetxe batean, eta arraina eskatu genuen. Gutako batek esan zuen, ezke... Ez da ona, ez da ikustatzen. A ber, klar, ez que ni nago dituta sekulako arraina jatera. Zani pentsa honun. A ber, horrekin zesan nahizu. Nik puertoko gasolinatan igari dabiltzen korkoi zarra jatitutela normalen. A ber, nahi da ikustatzen zait arraino na, nahi ikustatzen zait roda bailo on bat, baina, ostia, nahi etxeneak utxizaten plateran jarritakoa txintxo-txintxo isixili jaten. Aurdun batzukin abazkaltzea jutea ia da. Hau beste apartado bada bakit, baina aurdunekin bazkaltzen eseitzea da, Uida, esan beharra, bastar guztitan aurrudun daudela. Uida, esan beharra. Nik xerra, oso ondo inda ekarri favorez, eske aurrudun nao. Edo, nik zerbeza, 0-0 mesed, eske aurrudun nao. Barkatu, letxuga ondo garbituta dago, eske aurrudun nao. Bai, ez da, emakumea, oida, esan beharra. A ber, zuze ustezu, guri, a ber, aurrudun ez gaudeno izesaten diola kamera, bah, hau jarri letxuga karakola eta duzi, total, ez da, aurrudun igual igual zaio. Guri ere ondo garbituta, tako igueba. Dios, nik esplikazioik emate aldet. Ez? Ez, ez da. Ni astean naiz. Nik legatza mesedez, eske astean hiru egunetan arraia jaten dut, arrain txuria. Zaztelenen sardina jan ditun, atzo oilaskoa janun, eta, bueno, bihar nola egun pasagoatzen gaztelu gatxea, eta txoixo tortillan boka joan bar deu, ba, gar mesedez lehatza jarri. Igual, zaiola, kamareroi! Bukatzeko, hau motx-motxean esan nahi nun. Janariaz gain, beste gozat oso importantea da, edaria. Nik ez dut hemen oain alkoholaren apologia ingo. Baina segun eta ze otordutan, segun da ze planetan, segun da ze kompainiatan, eateko eskatzen dezunak garantzia haundia dauka. Haundia! Imaginatu, lige bat. Aurreneko afarian, eateko eskatzen duenan ere, abera, ostia, katalogatu dezakegu. Afari erromantiko bat, lehenengo zita bat. Maian eseri, eta nire zitak eskatzen du. Fanta laranja. Nik zer eskatukoet? Kontua, mesedez. Eskerrik asko.